Bertan bera geratu da Laudioko aurtengo euskararen jaia, COVID-19 dela eta. Hala ere, ospakizun horren ekintza nagusia mantendu dute, urrezko makilaren ekitaldia. Iaskirikino atzeden taldeko kidek jaso zuten aitortza hori eta urten aretako eskolari pasatu diote lekukoa. Gaurkoan hori urrezko makilarena, azkenean, guk Laudion dugun hori, simbolo hori euskararen transmisioarena eta urten, aretako eskola jaso du eta hau kirikino atzeden edo aizialdi taldearen eskutik eta gehien bat zer dela, gure euskara, gure kultura horre bai Laudion eta bai, gure artean erronka bai dela euskaldunok euskaraz bizitzeko. Eta areta bai eskolan, bai herrian ere, zoriontzeko gara, azkenean eurek ere propio horre kultura, euskara eta kultura hortan ere direla eta hor aitortzea baino ez dagoela. Beste ekintza batzuk ere egin dira asteburuan. Enaitz Ipuin kontalariaren emanaldia, bertso saioa eta euskaraldiaren aldeko mendi bilaldia.